Hementxe, Kartujak futbol zelaian jokatuko du gaur gaueko 10:00 Athleticek Espainiako kopako finala. Zurigorriek 25. Titulua jaso nahi dute, azken 5 finalak galdu ondoren. Eta horretarako gakoak zeintzuk izango diren? Batetik Athletic favorito argia da. Izan ere, Ernesto Valverderen taldea denboraldi bikaina egiten ari da. Joku, bizi, ikusgarri eta bikain bat eginez. Bai ligan, zein kopan. Atzean sendo, erdian Beñat Prados bezalako jokalariek ematen dioten auspoarekin, eta aurrean Sanzet William Sanaiak eta Guruzetaren abiadura eta eraginkortasunarekin favorito argiak dira kopa irabazteko. Aurrean Mallorca izango du. Bigarren titulua eskuratu nahi dute Javier Agirrerenek. Eta favorito ez izan arren, denboraldi honetan erakutsi dute gai direla talde handiak kanpoan uzteko, Realarekin eta Gironarekin egin zuten moduan. Partida luze bat planteatuko dute eta alba da luzapenera edo penaltietara iristean saiatuko dira. Horren aurrean, Athletic lehen momentutik partidaren bila joango da, abiadura eta bizitasun hori baliatuz. Nork ezarriko bere jokatzeko era, hortxe egon daiteke gakoa, txapelduna nor izango den jakiteko.